Benetan bezorno txarrak beti barreta barri gaudela, Bai edo, ez dut olakorik entzun inoiz. Zelan ez, egiutza da eta. Bueno, entzun ondorain esaten gatozena. Kaixo, guan Dramarik Astolako Euskara taldeko ikaslea gara, eta gaur, Elhuyarren aurkeztuko dugun ikerketa soziolinguistikoan izandako zailtasunak aurkeztuko dizkizuet. Azteko denbora falta etzain nagusi bat izan da, gainera, Aste Santuan izan da, eta ez dira ordutegiak guztiz errespetatu. Horretaz gain egindako inkestei dagokionez, hasiera batean ez genuen oso argi izan nondik bideratu nahi genituen gure zalantzak, baina egokitu zaigun ikertzailearekin batu ostean dena argitu dugu. Beraz, Miren eta ikastoraren gandik jasotako laguntza eskertu nahi dugu. Horretaz gain denok argi izan dugu hasieratik ikerketa honen asmoa, eta egindako lanataz oso pozik eta harro gaude. Beraz, eskerrik asko! Gaur da ikerketa egin dugun lehenengo. Zurekin hauenian, zoratzen hauzu. Kaixo, Gulai eta Madur gara, eta Dramarik Astolako Euskara taldeko ikasleak gara. Gaur da ikertzen dugun bigarren eguna. Errubixatxua inoiz, inoiz. Zure mustuta zegan. Gaur da 3. eta azken eguna. Bezalakorik, biok elkartzen garenin, nire burua ez dabil. Bueno, orain bai ikerketa bukatu dugu. Bueno, amaitu erretik, jajaja. Esan beharra daukat, zornotxarrak barreak alde batera utzita, oso pertsona interesgarriak zareten. Bai, ikusten duzu. Bai, konturatu naiz. Zelako ikerketaren finala, Bueno, ikerketaren ondorioak. Ikerketaren ondorioak zer? Ikerketa oso interesgarri eta originala bai, baina ikerketaren ondoriak behatuz ikus dezakegu Zornotzako komertzioetan ematen den euskararen erabilera hobetu beharra dagoela. Gure herriko komertzioetan euskara nagusi izatea delako gure helburua. Komertzioak ere hizkuntzen parte direlako. Komertzioetan ere euskaraz! Zubarik ez natu naz, bizarmonatani. Betiko ez da ibala hori, ez dakizte pasa usan, atzo bortitza izan zuan, konta duztierako la.